Etxebarria Etxeita abokatua bera, ongi etorria gure batzordera eta eskerrik asko parte hartzeagatik. Eta zuzenean ja zure agerraldiari hasiera emango diogu, dakizun bezala 15 minutuko tartea daukazu aurkezpena egiteko. Egun guzti. Ni agertzen ez abogatu bezala, baina egidan bezero bakarreko abokatua. Zenuk ja duela berrogeta urte hasi nintzen ja idazkari lanetan, eta azkenengo 23 urte da getxoko idazkari moduan. Osea, beraz, gaitasun nazionaleko funtzionarioa. Eta, nire eskala eta azpi eskala goi mailako kategorieko idazkaria. Eta abokatu jartzen da, baina ni bakarri dut bezero moduen getxoko dala, idazkari lanaz gain, getxoko, prozedura judizialetan, getxoko ordezkatzen dut eta defendatzen dut getxori interesak. Gehiago barik, hasiko nara. Herri administrazioaren helburua herritarrei zerbitzuak ematea da, eta horretarako bere langileak antolatzen ditu beharreko zehat jotzen dituen lanpostua zehaztuz. Lanpostu bakoitza eginkizun multzo bat lotuta edukitzea definitzen du. Lanpostu batek deko zeregin batzuk, eginkizun batzuk. Lanpostu horiek osatzen dute lanpostu zerrenda. Zerrenda hori funtsezko antolaketa trena da eta lanpostua betetzeko baldintza jasotzen ditu. Besteak beste, lanpostuari lotutako hizkuntza eskakizuna eta hala badagokio derrigortasun data. Erakundeak langileak hornitzen dituten lanpostuak egiten da kanpora joaten gara eta kanpotik aukeratzen dugu. Eta zenor aukeratzen dugu plaza aukeraketaren bidez. Eta korrelazio bat dago lanpostua betetzeko eskatzen diren baldintzetan eta hautaketa prozesuetan eskatzen diren baldintzekin korrelazio beharrezko bat izan behar dago. Hautaketa prozesuan bidez beteko diren plazak agertzen dira deialdi enplegu publikoaren eskaintzan, eta hori argitaratzen da. Eta arbe jartzen dire hizkuntz eskakizuna eta bete beharrezkoak. Ikusten denez, harreman zuzena dago eta lege nahi ez bete beharrezkoa lanpostu zerrendaren, enplegu publiko eskaintzaren eta hautaketa prozesuaren deialdiaren artean. Hizkuntza eskakizunei buruz aplikatu beharreko araudiak zehaztapen bikoitza du. Alde batetik, lanpostu guztiak eduki behar dabe hizkuntza eskakizun bat. Eta hizkuntza eskakizun hori lanpostu hori esleitutako eginkizunaren arabera zehaztuko da. Bestalde batetik, hizkuntza eskakizun hori derrigortasun data bat izan dezakete edo ez. Hau da, hizkuntza eskakizun hori egiaztatzea ezinbestekoa da data hori heltzean lanpostua betetzeko. Aplikatzeko den araudi autonomiko, otsailaren 22ko 19/2024ko dekretua jasotzen du nahita ez bete beharrezko indize bat dagoela. Eta indize hori Eustatek emandako datu batzuek zehazten dutela administrazio bakoitzaren jarduaren eremuaren barruan aitortutako euskaldun eta ia euskaldunen kopurari dagokionez. Indize hori ehuneko jakin bat da. Eta administrazioaren lanpostuetako dotazio guztietan proiektatzen da. Eta ez hautaketa prozesuetako deialdietan, ez eta enplegu publikoaren eskaintza bakoitzean jasotako plazetan. Argitu behar da, lanpostu berak hainbat dotazio egon daitezkela lanpostu batena. Esate baterako lanpostu bada polizia, eta dotazioak izan daitezke 2, 3 edo 5. Lanpostu bada administraria, dotazioak izan daitezke 1, 2 edo dana danakoa. Eta nahita ez derrigorrezko indize hori aplikatzeko erakunde bakoitzaren daude dotazio guztiak hartu behar dira kontuan. Eta ez deialdi bakotzean betetzera joaten garena. Duelago oso gutxi arte baketsu izen da nahita ez bete beharrezko indizea plangintzaldi bakoitzerako esartzen dena gutxieneko helburu indize gisa eratzen zela interpretatzea. Hala ulertu dute baita Eusko Jaurlaritzak, baita udalerriak, eta Euskal Autonomiko Erkidego Auzitegi Nagusiaren 549/2011ko epaian, obiterrita batean nahita ez bete beharreko indize horren gutxieneko kontzeptua aipatzen da. 2021 batetik aurrera eta partikular batek Irungo Udaltzaingoko plazak hautatzeko deialdiaren oinarri batzuen aurka jarritako administrazioarekiko auzi prozedura batean, Euskadiko Autonomiko Erkidego Auzitegi Nagusiak ez du autonomia erkidegoko araudia aplikatzen. Aitzitik, funtzio publikoetara sartzeko berdintasun eskubidearen eta deialdi zehatzaren oinarrekin alderatzean oinarrituta ebazten du prozedura. Berdintasun printzipio urratzea ekarriko ez duen proportzionaltasun printzipioaren eskakizuna baloratuz eta irizpide hori aintzat hartuta legez kanpoko jotzen du deialdia. Kontutan hartu barik indarrean dagoen araudi autonomikoa proportzionalitatean oinarritzen dela.
Horretarako, Konstituzio Auzitegiak hizkuntzen koofizialtasunaren printzipioari eta haren ondori buruz emandako epai batzuetan oinarritzen da. Baina ez ditu azken epaiak aipatzen. Bere lehen faseko epaia baizik, gaurkotuko batzuk alde batera utzita. Eta ziurazki, bestelako epai bat ahalbidetuko lutekenak gero izen diren Konstituzio epaitegaren epai batzuek. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak emandako epaien arabera, herritarrek funtzio publikoan berdintasun baldintzetan sartzeko duten eskubidea. Eta herritarrek Euskal Autonomia Erkidegoko edozein hizkuntza ofizialetan administrazio publikoarekin harremanak izateko duten eskubidea bermatzeko duten betebeharra kontra jartzen dira modu abstraktuan. Konstituzioak funtzio publikoan sartzeko eskatzen duen merezimendu eta gaitasuna. Eta Euskadiko toki erakundeen buruzko legean eta indarrean dagoen enplegu publikoari buruzko legean jasotako legezko xedapena kontutan hartu gabe. Azken hauek, Euskara herri administrazioen lan hizkuntza gisa definitzen baitute. Lan hizkuntza ez baztertzailea, baina erabelgarria. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusien administrazioarekiko auziaren salari buruz arestian adierazitakoa, 3 ataletako 2 buruz baino ezin da izan. Hain zuzen ere lehenengoari eta 2. buruz. Izan ere 2. atalak indarrean dagoen araudi autonomikoa aplikatzen du. Eta horrek segurtasun gabeziak juridikoaren zezatzioa areagotzen du. Administrazio publikoak araudi autonomikoa errespetuaren. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak aipatutako 2 atalen bitartez esan nahi du deialdi zehatzetan edo deialdi zehatzetako sailkapen taldetan eman behar dela hizkuntza eskakizunen proportzionalitasuna. Eta proportzionalitasun faltaren argudiotzat hartzen du kasu askotan nahita ez bete beharreko indizea gainditzea. Eta horre segurtasun juridikoak ezaren eta gai horri buruz agertzen ziren irizpideak aldatzearen arazoa eragindu. Gaur egun, sektore publikoa hizkuntza normalizazio buruzko otsailaren 22ko 19/2024 dekretuaren nahita ez bete beharreko indizeari ematen zaion interpretazio nagusia ez da gutxieneko indizea. Baizik eta dagokion plangintzari lortu nahi den helburua. Jurisprudentziaren jarraibideak aldatzen ari direnez eta horre sortutako gatazkak beharrezko egiten dute herritarrek funtzio publikoan sartzeko duten eskubidean eta hizkuntza koofiziala izatearen arteko oreka lortzea. Izan ere, horrek behartzen du administrazioa modu eraginkorrean bermatzera administrazioarekin herritarrak aukeratzen duen hizkuntza koofizialen harremanak izateko duen eskubidea, bai eta administrazioak hizkuntza ofizialetako edozein funtzionatzeko duen aukera, daukeran ere beste hizkuntza baztertzeko irizpiderik gabe. Eman dire erabaki judizialetan funtzio publikoa sartzeko berdintasun printzipioa eta deialdiko plazetan euskara eskatzea aurrez aurre jartzen dira, eta deialdiaren sede diren plazetan proportzionaltasunik ez badago nahi eta ez bete beharreko indizearekin, uste dute kanpoan uzten direla euskarak ez dakiten pertsonak, eta hori diskriminatzailetzat jotzen dute. Nahi eta bete beharreko indizea behar bezala ez aplikatu eta oroar ahaztu egiten dute funtzio publikoa sartzeak, Konstituzioaren 103. artikuluaren arabera merezimendu eta gaitasun printzipioak errespettatzea ere eskatzen duela. Adierazi behar da, Konstituzioaren 23.2 artikuluak funtzio eta kargu publikoetarako berdintasun baldintzetan iristeko eskubidea aitortzen diela herritarrei. Legek adieraziteko betekizunekin eta Konstituzioaren 103.3 artikulua zeratzen du legeak arautuko duela funtzio publikorako sarbidea merezimendu eta gaitasun printzipioen arabera. Horrela, funtzio publikoan sartzeko eskakizunek eta baldintzek merezimendua eta gaitasun egiaztatzeko balio dute, Konstituzio Auzitegia behin eta berriz adierazi duen bezala. Argi dago lotura zuzena dagoela Konstituzioaren 22 eta 103 artikuluetan Konstituzio Auzitegiak aitortzen duen bezala, eta beraz, naiz eta merezimendu eta gaitasun printzipioak Konstituzioaren 103. artikuluan formulatuta egon, 2 artikuluen interpretazio sistematikoak eta elkarrekiko beharrezko harremanak aukera ematen dute ulertzeko Konstituzioaren 23. artikuluak ezartzen duela funtzio publikoan sartzeko ez dela eskatu behar merezimendu eta gaitasun kontzeptuekin zerikusirik ez dituzten eskakizunak edo baldintzarik. Hortik ondorioztatzen da 23 artikulutik ez dela sortzen berariazko eginkizunik betetzeko eskubidea, baizik eta bidezko hautaprobetan partatzeko hala dagokionean. Auzitegi Gorena, 1996 otsailaren 22ko epaian azaldu zuenez, Konstituzioaren 14. artikuluaren printzipio ezin da interpretatu pertsona edozein kargu lanbide funtzio edo gibidetan aritzeko moduan egotearen zentzuan. Izan ere, horretarako ezinbestekoa da titulazio espezifiko bat, ezagutza batzuk, adin jakin bat, proba jakin batzuk eta bar betetzea.
Hori dela eta Konstituzioaren 103. artikulua aplikatu behar da funtzio publikorako sarbidea arautzen duena merezimendu eta gaitasun printzipioaren arabera. Ildo horretan, Konstituzio auzitegiak Euskadiko Autonomiko Erkidego Justizia Auzitegi Nagusiak Irungo kasuan aipatzen dituen ondorengo epaietan, funtzio publikoari buruzko Kataluniako legari emandakoan, adierazi du hizkuntza koofizial baten ezagutza exigitzeko betekizuna merezimendu eta gaitasun printzipioetan oinarritzen dela, eta proportzionalitasun neurtu behar dela hautatu beharreko lanpostuen funtzioekin lotuta egon behar den jakintza maila galdagarriari dagokionez. Konstituzio Auzitegiak Kataluniako estatutuari buruzko epaian, baztertu egin zuen herritar guztiei katalana ezagutza inposatzeko betebehar orokorra. Baina onartu egin zuen a priori betebehar hori bestea beste funtzionarioi banaka ezartzeko konstituzionaltasuna funtzio publikoan lotura berezi duelako eta herritarrek hizkuntza aukeratzeko duten eskubidea betetzeko betebeharra duelako. Ildo horretan, argigarria da estatuko oinarrizko arau batean zeratutakoa. Hau da, enplegu publikoaren estatutuaren testu bateginean eta hori zer jartzen da. 56. artikuluan ipinten du enplegu publiko sartzeari buruzkoan hau dio. Administrazio publikoek bere eskumenen esparruan bi hizkuntza ofizial dituzten autonomia erkidegotan lanpostua betetzeko behar bezala gaitutako enplegatu publikoen hautaketa aurreikusi beharko dute. Eta emandako agindu hori, ja banan islatzen da enplegu publiko bakotzearen 54. artikuluan, eta artikuluanek enplegatu publikoen bete beharren barruen jokabide printzipio gisa agertzen da, eta hau dio. Herritarrei eskatzen duten hizkuntzan arreta emango zaiela bermatuko dute lurraldean ofiziala bada. Azkenik, hau berrezteko, funtzio publikoan sartzeko gaztelania ez ezik, hizkuntza ez ofiziala ere jakitea eskatzea ez da oizkanpokoa. Eta ez da legez kanpotzak jotzen. Merezimendu eta gaitasun irizpide lotuta baizik. Adibide batzuk. Estatuko administrazio orokorreko kidegoetan sartzeko ingelesa eta frantsesa exigitzen da. Esate baterako, estatuko abokatutzarako probetan. Estatuko administrazio zibilen goi mailako probetan. Estatuko kontu hartzaileen eta auditoren goi mailako kidegoan probetan. Betekizun horiek merezimendu eta gaitasun printzipio lotzen zaizkie, eta ez dira diskriminatzailetzat jotzen, ez da Konstituzioaren 14. edo 20. aurkako artikuluen aurkakoa ere. Beste alde, gogoratu behar da Konstituzioak ere baduela hizkuntzako ofiziala babesteko bete beharra. Baita desberdintasun egoeran dagoen hizkuntzako ofizialari laguntzeko neurri positiboak hartzekoa ere. Eta holan esaten du Konstituzio Auzitegiak. Argi dago, gaur egun enplegutu publiko eta lanpostuen uneko gaztelaniaz jakitea eskatzen dutela, nahiz eta Europar Batasuneko eremuko herritarrek enplegu publiko jakin batzuetara iristeko aukera izan, eta jakina da horrek ez daukila eta ez dago behar dute erderaz jakiterik. Eta hori onartuta dago. Zer esan daiteke ondorio modu, euskararen ezagutzaren eskakizun proportzionalitasuna aztertu behar da. Kontutan hartuta batetik enplegu publikoaren berdintasun baldintzetan iristeko eskubidea eta bestetik enplegu publikora merezimendu eta gaitasun printzipioetan oinarritutako sartzeko konstituzio eskakizuna. Merezimenduak eta gaitasunak justifikatzen dute euskeraz jakitea. Gaztelaniaz gain, publikora iristeko. Eta zer lanpostuetan eskatuko den eta zer euskera maila eskatzen den zehaztea, horri zehaztea, lanpostuaren eginkizuna eta herritarrek hizkuntza aukeratzeko duten eskubidea bermatzeko betebeharren arabera eta euskara gaztelaniaz bezala lan eta zerbitzu hizkuntzako hartzeko betebeharren arabera. Garrantzitsikoa da, baita Euskadiko toki erakundeen legean eta baita Euskal Enplegu Publiko legean agertzen da euskara lan hizkuntza moduan. Eta hori ezak jasotzen 1992ko euskararen oinarrizko legean. Hori da duela 40 urte, baina hori aldatu egin da eta aldaketa horrek eragina dauka. Gaur araudiak erakunde bakoitzari onartu beharreko normalizazio planei edo plan estrategikoai eleitzen die administrazio publiko bakoitzean zehazteko lan hori. Nahita ez bat bete beharrezko indize zehazteko irizpide bakarra eta universal bat eustea, hau da, derrigorrezko hizkuntza eskakizuna izan behar duten lanpostuen hornidura kopurua zehazten du, enari eustea, ez dator bat nahita ez proporzionalitasun irizpidearekin. Izan ere, horrek esan nahi du, administrazio publiko bakoitzaren berezitasunari jaramonik ez egitea. Eta udalerrien kasuen, udal autonomiaren printzipioari ez erantzutea. Horri politika publikoak bereziak zehazteko aukera ematen baitu editutan dituzten eskumenen barruan. Kontuan izan behar da,
emon behar dela berdi aukera politiko bat udal eskumenetan hildoak jarraitzeko. Eta hori baieztatzen du gure Euskadiko toki erakundeko legeak. Kontuan izan behar da, 5 urtean behin hizkuntza plangintza bat egiteko, orduan autonomia erkidegoko araudiak eskatzen baitu beharrezkoa dela, faktore batzuk kontuan hartu behar dela. Momentu honetan, datu egiten den bakarra da, datu euskararen egoera soziolinguistikoa, da Eustatek emandako datuak. Baina nire ustez, horrez gain kontura hartu behar dire beste faktore batzuk. Biztanleen tamaina, plantillaren dimensioa, dauden lanpostuen aniztasuna, plantillaren modernizazio edo erretiron aurreko izpena, prozeduren modernizazio maila, hizkuntza lan eta zerbitzu hizkuntza gisa erabiltzearen dagoen barne errealitate linguistikoa, eta administrazio publiko bakoitza berezitasun propioak izatea eragiten duten antzeko gaiak, eta gainera politika publiko bereziki ezartzeko aukera errespetatuz. Gaur egun ez bete beharreko indizia definitzeko kontuan hartzen den batu bakorra, Eustatak emandakoa da. Datu hori garrantzitsukoa da, eta funtsezko izan behar du administrazio bakoitzak hizkuntza plangintzako bere trenan hartzen duenean derrigortasun data esleitzeko irizpideak zehazteko orduan. Irizpide hori proportzionalitasun irizpideari ere erantzun behar dute. Herritarri aukeratzen duten hizkuntza arreta, emango zaiela bermatuta, euskara ere lan hizkuntza gisa ezartzeko aukera emanez, gaztelaniaz gain, eta enplegu publiko iristeko printzipio gidari diren merezimendu eta gaitasun berdintasunaren printzipioa errespatuta. Horregaitik, konberrigarrentzatea eta arrazoizkotzat jotzen dut egungo araudia aldatzea. Izan ere, herri administrazioek bere hizkuntza plangintzarako tresna definitzerakoan ez dut egon behar administrazio guztietarako izaera orokorreko zehaztapen baten menpe. Baizik eta zehaztapenak administrazioaren funtzionamenduan proportzionaltasun, efizientzia eta eraginkortasun printzipioari erantzuten behar dio enplegu publikora iristeko berdintasun, merezimendu eta gaitasun printzipietan oinarrituz. Eta administrazio bakoitzaren espezialitatei erantzun ematen. Segurtasun juridikoak emoteko konbenigarria litzateke hizkuntza plangintzako tresna hori, lanpostuen zerrendetan eta ondoren enplegu publiko eskaintzetan eta hautaketa prozesuetan deialdetan jaso beharreko zehaztapenen euskarria izango dena argitaratzea. Eta are gehiago, eragindako herritarrek alegazioak aurkezteko epeak izateko aukera planteatzea, behin betiko onartu aurretik. Onarpena Eusko Jaurlaritzako organo eskudunak dagokion txostena egin ondoren egingo litzateke. Eta onespena argitaratu egin beharko litzateke horrela ezagutu ahal izateko eta irizpide horien aplikazioan desbideratzerik dagoen egiaztatu ahal izateko eragine duten trenetan. Hala nola, lanpostuen zerrendetan, enplegu publikoaren eskaintzetan eta enplegu publikoak hautatzeko deialdiaren oinarrietan. Proposamen horrek egungo euskal enplegu publikoaren legea aldatzea eskatuko luke. Zehazki, 187. artikulagarri, 3. puntuari paragrafo barri bat gehituz. Paragrafo horretan argitaratu egingo den tresna horretan erakunde bakoitzaren berezitasunak kontuan hartuta nahita ez bete beharreko indiza zehaztuko da. Bai eta lanpostuen zuzkidurei derrigortasun datak esleitzeko irizpidakera. Gerora, enplegu publiko eskaintzetan eta hautaketa eta hornidura prozesuaren oinarri arautzaileetan islatuko direnak. Idazteketa horrek edo antzeko batek, onartuko baziz, 19/2024ko dekretu aldatzea eskatuko leuke. Bertan, nahita ez bete beharreko indizia zehazteko kontutan hartu beharreko gaiak jasoko lirateke eta funtsezko datua errealitate soziolinguistikoa izango litzateke gaur egun kontuan hartzen den datu bakarra. Era berean segurtasun juridikoaren mesedetan, komenigarri izateke, zehaztapen bat sartzea aldi baterako bada ere, onartutako lanpostu zerrendetan, dauden hizkuntza eskakizunak indarrean mantenduko direla adierazteko. Harik eta kasuko administrazioek eta hizkuntza plangintzako trenden bidez aldatzen ez dituzten arte. Hau da nire iritzia, azken bat iritzi tekniko edo juridiko bat da, eta azken batean, lan dute hainbeste urtetan, eta jasan dugu gure udaletan olako arazoak, eta horri aurre, azken batean irtenbide bat emateko idearekin. Eskerrik asko, Herriz Etxebarria jauna, zure gaitza. Harin baten joan naz, baina dela itzi dut hemengo legelaiari edo gorrizkaiari jago euskaraz eta erdera segindako aukiteko datuak, ez? Nik uste dut hemen gauza bi ezin dugu zelaztu. Alde batetik da euskara erabilera soziolinguistiko eta beste bat administrazioa. Hemen, inork ez daki ondino, jauzi diran epaiak zelan aplikatzen dira. Zelan kentzen dozu deialdi baten plaza batzuk, euskaraz gehiegi dagoelako,
epaiak ezin du esan, zer da orokorra, orakatute zer da, 12-6 ezin du esan, debekatuta daukalako, baina zuk plaza horiek ezin dozu zatara lan eskaintza publikotik aparte. Osea, alderatu behar dozu lan eskaintza publikoa. Eta lan eskaintza publikoa alderatu behar dozu lanpostu zerrenda. Eta lanpostu zerrendak onartzen da plenoan. Alkateak naiz eta gura izan, edo erabatera eta ezin du izan. Horrek ez du konpontzen, epaiak ez du horretaz ez ere esaten. Beraz, epaiak betetzeko arazo handiago dago. Hemen zen dire gauza desberdinak. Bigarren asunto esango nuke. Getxon aurki daukagula, onlio badago, osea, ez dakizu nundi nola joan, eta ze egin dago, no? Prozedura baten eginda. Egia udaltzaingo bat 10-etik 5 atera ziren eta beste. Baina bai esan ditekez, 10 sartuko direnak ikuko da bizkun eskakizuna. Ikuko da. Horri buruz beno zepenean bakotxa beren bezazioan egiten badugu biztadizo bat, zenbat plaza zizaurtu dire hizkuntzekak derrigortasunak eta derrigortasun gabeko plazak hartu da bienak euki da ben edo ez da beruki, eta horrek emongo luke datu interesgarriak. Osea, gauzak bazen, ari lekure. Gu gara operadoreak. Zuek zari elegegilak gu operadoreak. Asko nauri bagu batean, txikiago batean. Hirugarra, guk egitera goazena bakarrik eta guk ez, diputazioak eta ez dugu kentzen. Egiten dugu plangintzaren epean zeratu. Horrek ez du ez. Egia da, aldaketa bat egon dala, planteamendu derrigortasun indizea, gutxienezkoa pentsatzen zen zala, eta oin argi dago ez dala gutxienezkoa, legeiren dagoen, dekretuan jarrita dagoen moduan. Eta hori izaten doia Euskal Jaurlaritzak, eta danak izaten, eta argi dago holan dela. Juridikoki esteko zalantza askorik. Bigarren esaten dozuna, zelan egin diteke gauza. Bueno, aukera bi. Dan hori derrigortasunen jarri, printzipioz. Bueno, hori Katalunian izan, Galizian izan, ez dauko nik ez dut uste konstituzionaltasun urratzik ez dagoela hortan. Horra arazoa izango da, bigarrenak Katalunian izaten ari dana da, zen maila eskatu. Eta hori izango da, enkizunaren arabera. Hori da beste gerra bat. Holako arazorik hemen ez duguki. Hemen ez dugu inako bigarna dala edo hirugarna dala, holakorik ez dugu zuki. Zer asunto da, hori ez dago jarrite euskarako oinarrizko legean, jartzen ditu algunos puestos, hori ez dago jarrita. Ez da enplegu publiko legean, ez da Euskadiko toki erakunden legean ez du jartzen holakorik, horretaz ez da sartzen. Ni defendatu beste gazotu bat, hori dutute, ni egin dut apartamento juridiko teknikoa, baina ikuspegi argi bategat. Ni daroaz 53 urte udaletan lanean, eta udal ikuspegi bat geratu jata. Osea, 53 urte bestean. Eta nik dinotena da, azken batean, nien nator bat, eta ez dut uste zer konpontzen dagoen, derrigortasun bat dan hori kafe para todos uniformidad. Ez goitik, ez betik. Bakotxak izan behar du aukera. Proportzionaltasun batekin, ez da gauza bera, herri bat ez da, baina ez gauza bera. Eta lortz jotzen badugu zer bermatu behar da, jotzen badugu, ekipamio bat ejemplo, errez bat. Arabako herri bat, herri txiki bat, asko daukauz, dekienak, idazkari bat partekatute beste 3 udalekin. Eta dekie, administrari bat, ofizietan dauena, operario bat, multiple, danetarik egiten dauena, segero, uren asuntoa, loien asuntoa hori, kuadrilla, bambisa, horrek eraten dabe. Galdera bat. Eta horretan jarriko dugu, bari duzte, Logroño edo errarrezako mugan. Eustateko ondatuak izango direz 15%, 15%. Baldin badukagu 3 lanpostu ezberdin dotazio bategaz bermatzeko edonor joaten bada horreri euskera zeiten ditako zer eskatuko leuke. Danok euskera jakin beharra. Eta eskatzen dugu. Ez da eskatuko leuko, eskatzen dugu. Danok euskera jakin beharra. Ez dago beste dotazio hori. Eta badago sententziak Donostiko juzgauenak esaten da bine. Hemen 2 bakarri dagoz, lan hori egiteko, jenteak orandino oporrak hartzen ditu eta bajak eta bar, biek euki behar da. Hori daukagun momenturetan daukagun araudiarekin posible da? Ez.
Naiz eta lege kontra, legearen lehenengo bermearen kontra, osea, 82 bermatute dagoen eskubidearen kontra joan. Esate bateako. Beste ejemplo batzu ipini aldire. Gertze bat nik izaten dutena, idazkariak. Eta neunaz bat. Zentzu dauka idazkari bateri ez eskatzea gutxienez euskeraz ulertzea, ez dut izegitetzea, baldin eta bere eginkizun bete behar funtsezkoa da dar fe publika. Zuzago espleno baten, euskerak ez badakizu, eta batek, edozein batek, baten dozte. Edozein egotzik euskera ziten baduztu de fe publika ez duztu ulertzen, zeren emongo dozu. Gaur egun notario batera joaten bazara ingleseko eskritura batek, notario eskatzen dotzu traductor jurau, eta esaten deu notarian que según dice la traducción jurada, lotu behar dugu, importanteena zer da, administrazioa zerbitzu publikoa ematen ditu. Zegaz bere personalarekin. Pertsona bakoitzak ze zerbitzu emon behar dau. Horregan lotu behar da, eta zerbitzu hori zer da, barrurako parte bat, eta hori da lan hizkuntza, eta kanporako parte bat. Eta hor dago bete behar da. Eta gero argi dagoera, gauza diferente bat, eta izen da aldaketa nabarmenena. Tokiko erakundetan eta enplegu publikoan. Jartzea euskera lan eta zerbitzu hizkuntza moduen. Hori ontze 40 urte esan ipinten. Legeak ezeban jartzen. Eta hori bekontuen hartu gara. Eta honik egiten dut, bakotxan bere proportzionalitatez. Argi dauena eustateko datuak izango dira, segurazki, indar gehien euki behar dauen datoa udal bakotxak bere plangintza egiteko. Eta bigana, plangintzak izen behar dire transparente, gardentasuna. Publikatu, alegazioak emon behar bada, baina behin onartu tezkero, sigurtasun juridiko bate aldegan jarrita, eta hortik torriko dire plangintzaren ondori guztiak. Lan eskaintza, lan postuen zerrendak, eta deialdia. Hori da nire iritzia. Eskerrik asko, Etxebarria jauna.